Eta orain berda emango zagu aintzan ezen arroli. Egunon guztioi eta esar baino lehen eskerrak antolatzaiei, Itziarrei eta UEU-eri gaurko solasaldi honetan guri ere tarte bat eskaintzeatik eta Eusko Jaurlaritzatik eta zehazki gogoratik egiten dugun lanaren berri emateko aukera izateagatik. Nik uste dut hemen agertu den bezala lan asko egin da lehendik eta hori hasteko aitortu egin behar da. Eta aintzat hartu, eta bentsa gure abia puntua ez da zerotik, baizik eta egindako lana bai gizarte eragiletatik, eta baita beste gainontzeko erakundetatik, kontuan hartuz, aurrera egin behar dugu, hemen danon helburua dirudien, bintzat, ala sinistu nahi dut, horretan aurrera egiteko. Gustatzen zait, jardunaldien zera, goiburua edo titulua, bakea gugandik eraikiz. Azken batean, bakeak guztion konpromisio askatzen duelako, bakea eraikitzerakoan hemen aipatu diren guztiak eskubide guzti horiek, egia, justizia, errekonozimentua, erreparazioa, memoria, hori guztia behar beharrezkoa da, biktimei zor diegun eskubide oinarrezkoak dira. Bakeak ezinbestean noski behar du indarkeria eza, indarkeria ez da bakea. Indarkeria eza ez da bakea, baina bakeak ezinbestean behar du baita ere indarkeria eza. Behar du, esan dudan bezala, biktima guztiei zortzaien egia, justizia eta erreparazioa, eta gehiago gertatuko estenaren bermea. Eta nik uste dut baita ere behar duela, azkenengo hamarkadetan bizi izan dugun giro horren gaineko gogo eta pertsonal eta kolektibo bat. Eta zentzu horretan iruditzen zait, baulako guneak ezinbestekoak direla, egune lasaiak, elkarri entzun, perspektiba desberdinak entzun, entzuteko gogoarekin aritu, burua irekita entzun, eta bueno, saiatu sartu garen bezala irten beharrean, sartu garenetik irtera ia zerbait, gogoetaren bat behintzat, eragin dugun, eragin diogun, edo utzi diogun gure buruari sortzen. Ezta? Benetan sinisten dut bakea gutariko bakoitzaren jarreretatik asko eskatzen duela. Eta uste dut ere, eta guztiotaz ari naiz, ni barne, guztiok daukagula gure buruarekin ariketa zintzo bat egiteko, hortik abiatuta ia zer hobetu dezakegun, zer egin ez dugun eta zer egin dezakegun, bake hori iraunkortu eta bermatzeko aldera, ez? Beraz, azpimarratu nahi nuen gustatzen zaidala titulua, eta irutzen zaidala asmatze bat, ez beti bestei begira, bestei leporatuz, erakundea zer egiten dute, beste haiek zer egiten dute, baizik eta nik neu zer egin dezaket, ez? Bakea iraunkortzeko eta gizarte hobeago eta zoriontsuago bat eraiki dezagun gure herrian merezi dugulako, ez da. Hortik abiatuta, gaiaren aurkezpenean ere hitz egiten zen, egia, justizia eta rekonozimentu, erreparazioa, eta horrei buruz, oso denbora gutxi dugun erren, gustatuko litzadake, haunke zertzala da batzu baike ematea, guk azkenengo lau urtetan egin dugunaren inguruan, ez da? Ez da, ekarri PowerPointik, baina bai ekarri ditu dokumentuak, aurreratzen dizuet, bake eta bizikidetzako idazkaritzako horrian dituzuela dokumentu guztiak PDF-etan, eta bueno, nahi izan ezkeo, guztion eskura daudela, baina, bueno, hemen Euskal Memoriatik Iñakik aipatu dituen datu bilketa, bueno, andana horretan, guk ere egin genuen sartu bezain pronto eta gobernuari ekin bezain pronto, lehenengo gauza egin genuen izan zen, memoria hurbilekoari dagokionean, 1960-tik 2013 bitartean, Euskal kasuan, gertaturiko giza eskubideen urraketai buruzko txostena. Datu horietako batzuk, gaina, Iñaki berak ere aipatu ditu, baina hildakoetan mugatzen bagara, ordutik onaino egondako hildakoak 837 dira eta desberdinen artean. Hildakoak segurtasun indarrek eragindakoak 84, talde parapolizial eta eskuin muturrekoak 73. Eta hortaz aparte, bestelako sufrimentu hainbat, esan da bezala giza eskubideen urraketen parametrotan sartzen ez dena, baina herri honetan bizi izan dugun gatazka edo egoeraren ondorioz hildakoen zerrenda luze bat. Informe horrek esaten zuen besteak beste, beharrezkoa zirela hainbat ikerketa, batez ere aipatzen zen bereziki torturaren gaia. Torturaren gaiak izan zuen eta izan duen
ba, bueno, ba, presentziagatik behar zuela azterketa espezifiko eta zehatz bat. Eta horren ondorioz, atzo hemen entzun izan genuen azalpena, ez, ba, torturaren ikerketa horrena, ba, horren ondorioz ba, bultzatu zen ere Ibakekin elkarlanean eta Euskal Unibertsitatearekin elkarlanean, bat, ba, nik uste dut orain arte inoiz torturaren gainean egin den ikerketa zientifikorik zabalena. Eta, bueno, esan bezala, aurrenengo datuak atzo eman zituzten eta laizter jakingo ditugu ondoren etorriko direnak. Horrekin batera ere, bueno, egin izan ditugu beste ikerketa batzuk ja esain beste bueno, ba, gai ze, espezifikoen gainean, mehatxatuen gainean eginda ikerketa bat, oso gainetik esango ditut, baina esan bezala horrian daude. Ertzainek jasan duten jasarpenen gainean ere eginda, baita ere argitu gabeko atentatuen gaineko txosten bat eginda, eta hor adibidez datua ematearren, eta etak egindako atentatuen 187 argitu gabe daude, eta Batallón Vasco Español, GAL, eta gainontzeko bestelakoen zera, atentatuen 23 atentatu argitu gabe daude. Hau esan da ere, garbi daukat eta argi esan nahi dut, eta nik naiz lehenengoa salatzen duena, argitua egonak ez du esan nahi justizia egin denik. Osea, garbi daukagu ere, eta bueno, hori edozeinek ikusten du, ba, justizia ez dela berdina izan guztientzat, eta Galeko atentatuetan, ba, adibidea danok ezagutzen dugu, Lasa eta Zabala izan zen kondenarik handiena jaso zuena, eta aldiz, ba, 4 urte, 4 urte baino gehiago ez dituzte bete kartzelan gehien egon direnak. Beraz, argi utzi nahi nuen, argitu gabea da gauza bat, eta bestea da justizia egin den, benetan justizia bete den edo ez. Hori esan da, baita ere, egiari ba, sortzaion, eskubide honi, ba, nolait erantzuna eman nahian, memoria historikoari dagokionean egin da, danok ezagutzen dezu, Arantzadiren eskutik, Eusko Jaurlaritzak 2003-tik geroztik baitzarmen baduela, ba, desobiratzeak bueno, ba, burutzeko, desagertuetaz Euskal Herrian, eta horrek igual zuk ni lagundu aldiazu, baina desagertuetaz, eta hori ere gure web horrean dago, hitz egiten da, ia 9.000-10.000 pertsonetaz hitz egiten ari gara, hildakoetaz, inak igual lagundu nazake, baina gaur da eguna, eta horretan gabitzere, ez dakiguna horietatik zenbat jarraitzen duten desagertuak. Hau da, 9.800 pertsona eta hitz egiten ari gara, hildakoak bai bombardaketan, bueno, frentean, edo paseatuak esaten zen bezala, bueno, hola modu kolokolean, baina horietariko zenbat dago oraindik desagertua. Nafarroan datu hori garbia da, más o menos garbiago dago. Hemen oraindik ikerketa horiek egiteko daude, egiten ari gara, eta horretan ere esan martxan jarri dugula Arantzadi Euskal Herriko Unibertsitatea eta Gogora eta Idazkaritzaren artean lantalde bat etorkizunea begira urteetan landuko duen lan bati ekiteko, hain justu, ba, oinarrizko txosten bat egiteko 1986 eta 1978 bitartean egin diren giza eskubideen urraketa guztiak kontuan hartzeko. Hor, esan dudan bezala, jakitun gara eta gaina ondo dago, ba, lehendik ere lan asko egin dela, hemen ikusi den bezala, eta gainontzeko elkarteekin eta Euskal Memoria edo gogoan eta egon diren elkarte guztiek egin dituzten lan guztioetaz, bueno, baliatuko gara eta elkarrizketaren bidez sortu nahi dana da base dokumental bat, guztia bateratu ahal izango duena. Egia da, horretan askotan arazoak izaten direla, irizpide berdinak jartzen diren, edo epe muga berdinak jartzen diren, eta bar, baina behintza saiakera bat egin nahi da, gogoratik, bueno, ba, gutxienez sinergiak bilatzeko eta guztien arteko lanak ez bakoitza modu dispersoan geratzeko, baizik eta denak esparru batean, behintzat, elkarren berri gutxienez jakiteko. Eta gai izango bagara, elkarren berri jakiteaz gain, ba, batu base, bateratu bat, ba, sortzen joateko, ba, asko sobetu, ez? Hori ere, egiten ari garen lanen artean egiari dagokionean. Justizia. Justizia berez ez da bueno, ba, botere exekutiboen egitekoa. Dano dakigu, botere banaketaren ondorioz, beraz,
botere judizialari dagokiola justizia egitea. Horrek ez du esan nahi, egiak eta egiaren azaleratzeak ezin duenik lagundu justizia eta horretan badugula zer egina. Hemen aipatu da amnistiaren legea. Eta egia da amnistiaren legeak, bueno, ikustet, Ibargutxi jaunak oso argitu duela dituen mugak, baina ni bai azpimarratu nahi nuen ideia hori, ez? Amnistiaren legeak inoiz eta inondik inora ez du planteatzen ikerketarik egin ezin daitekenik eta justizia egin ezin daitekenik. Amnistiak egiten duena da zigortua dena gero ejekuzio penitentziarioa anulatu edo bere horretan geratu, baina ez amnistiaren legeak ezin du ez luke behar egia oztopatu. Eta hori da momentu honetan gertatzen nahi dana, oso ondo azaldu den bezala. Eta beraz, horren aurrean, zailtasunak benetakoa dira. Hor guk ezer gutxi, gobernu bezala ezer gutxi egin dezakegu. Baina, justizian, bide hori oztopatua egon arren, garbi dagona da administrazioak eta botere exekutiboak egin dezaken gauza bat, eta hori da batzar Nazio Batuetako 60/147 ebazpenak esaten duen bezala, da biktimak errekonozituak izateko ez da derrigorrezkoa biktimarioa zigortzen duen epai bat egotea. Beraz, horrek ematen digu bide, eta horren ondorioz sortu dira ondoren biktimak errekonozitzeko legeak, epairi gabe eta bide judizialetik, hau da, autorea edo biktimarioa ezagutzen ez bada ere, administrazioak badu almena eta egin behar du gaina almena eta bete beharra biktimari zortzaion errekonozimendua eta erreparazioa emateko. Eta hor sartuko ginake beraz hirugarren eskubidean, hau da, errekonozimendua eta erreparazioan. Beraz, esan dudan bezala, Nazio Batuetako ebazpen horretatik zintzilikatuta garatu dira ondoren errekonozimendu legeak. Eta naiz eta atentatu batzuetan ez jakin autorea zein dan eta ez sententziarik izan, biktima horiek izan dute edo izan beharko lukete errekonozimentua eta indemnizazioa. Hala ere, eta hemen aipatu da indarkeria guzti hau bizi izan badeure gure herrian, oso harrigarria da, ez bakarrik ja frankismoaren biktimak ez izatea inolako errekonozimenturik, aipatu da guztiagatik ere. Ez dakit, etaren indarkeriaren kontrako jarrera oso argia agertzen zuten estatuko alderdiek ere, ez zutela garatu biktimak errekonozitzeko legerik Lizarra garaziko garaietar arte. Hau ere, azpimarratzen dut, hemen, inor ez delako akordatu biktimetaz, inor dio danean da, inor. 1989 arte. Eta inolako biktimetaz. 1989 egintzan terrorismoaren biktimeekiko elkartasuna eta rekonozimendua bideratzen zuen lehenengo legea. Eta lege horrek rekonozitu zituen etako biktimak lehenengo 1978-tik gaur daino, eta baita hainbat bestelako talde armatuen biktimak ere, tartean Galeko biktimak eta baita Batallón Vasco Españolekoak, eta bar. Biktima bezala errekonozitua izateko eskatu egin bertan. Eskariak egon ziren, eta Galeko biktimak errekonozituak izan ziren, Batallón Vasco Españolekoak eta bestelako batzuk ere bai. Baina, gero, ez dakit ezagutzen duzuen, lege honek aldaketa batzuk izan ditu 2011-an, besteak beste, biktimen elkarte batzuk sustatuta eta bultzatuta indemnizazioak igotzeko eskaera eginez, horrela da, eta 2011-an onartu zen lege berria, kasu honetan, epe muga 1978-tik 1980-ra atzeratu zen, baina, horrek lege honek ekarri duen beste bidegabekeria bat izan da, bigarren indemnizazio zati horretatik hori ukatu egintzaiela etakoak ez diren biktima gehienei. Argumentua da, ustez
aldi berean biktimarioak izan zitezkela. Bueno, hor badago Europar Batasunean zera bat, arau bat esaten dena, esaten duena gai honetan, bueno, ukatu alzaiola indemnizazioa, naiz eta biktima bezala errekonozitu, ukatu alzaiola indemnizazioa baldin eta frogatzen bada biktima izateaz gain lehendik biktimarioa izan zela. Baina, bueno, kasu hortan, izatekotan ere, zigor bat izan beharko luke, epai bat izan beharko luke biktimario gisa. Eta kasu hontan, ukatu dira indemnizazioiek, holako inolako epairik izan gabe, usteetan eta polizia ikerketetan oinarrituta, eta bestelako inolako zerari gabe. Eta momentu honetan, jakingo duzue, batzuk behintzat, bueno, ba, bide judizialetatik lantzen ari direla gai hori, baina ez da izaten ari erresa. Gero, aipatu da ere, beste lege bat, hemen memoria historikoko legea bezala ezagutzen dena, 52/2007, honek egia da, lehenengo aldiz, 50 urte pasa ondoren, nolabait frankismoaren bidegabekeriaren aurrean, bueno, lehenengo errekonozimendu bat planteatzen zuen biktimei, baina bere bigarren artikuluan planteatzen duena da errekonozimendu, bueno, testimonial bat. Holako agiri bat, biktima gisa agertzen dena, baina ez du inolako indemnizazio politikarik planteatzen. Planteatzen duen bakarra da, hiru urtetik gora kartzela bizi izan zuten entzat, indemnizazio bakarra 6.000 eurokoa, eta eriotz zigorra bete izan zen kasuetan, familiarrek ez badute aurretik pentsioren bat jaso, hoiei 9.000 euroko indemnizazio bakar bat. Kurioso, modu kuriosoan eta deigarrian, 10. artikuluan jasotzen du 1968-tik gaurdaino, bueno, gaurdaino ez, 78-raino, askatasunaren aldeko borrokan hil ziren pertsonak, hoiek bai indemnizatuko direla beste biktimen legean pareko diru laguntzarekin, hau da, indemnizazioarekin markatu, 185.000 euroko indemnizazioarekin. Baina bakarrik 1968-tik aurrera eta bakarrik askatasunaren aldeko borrokan zihardutenei. Eta hemen gertatu izan dira paradoja batzuk, besteak beste, gero guk Eusko Jaurlaritzak bere dekretuaren bidez nolabait konpondu ditunak, eta adibidez Erandioko manifestazioan 74ean izenak ez naiz gogoratzen, baten batek lagundu nahi ban hau egin dezala, egon zan manifestazio batean, manifestazioan hil zuten, poliziek tiro egin ondoren hil zuten pertsona rekonozitua izan zen, eta beraz indemnizatua, baina balkoian zegon, begira zegon pertsona, ez zuten indemnizatu. Ez zegoelako askatasunaren 79, oso ondo, Sabino. Markat, bueno, ba, 79an. Horrek, nahi dut esan, terrorismoaren biktimen legeak, guztiak, salbuespenik gabe, rekonozitzen ditu bezala, kasu honetan, bakarrik 78-tik aurrera, bakarrik askatasunaren alde borrokan zeudenak, eta gainera gero, bere legeak ez, baina garatzen zuen dekretuak jaso zuen muga bere, berri bat, legeak jasotzen ez zuena, besteak beste txiki eta otaegi ez indemnizatzeko. Bueno, txiki eta otaegiren familiak ez indemnizatzeko. Esanaz, aldi berean biktimarioak zirela. Oraindik ere, esan bezala, inon frogatu esten gauza bat izan da, eta gainera frankismo garaian izan da. Beraz, indemnizazio hori dagokienez oso oso mugatua lege hori, beste gauza guztietaz esan danaz aparte, horrek eragin zuen, zenbaitzuk hemen Eusko Legebiltzarrean bide hori egin beharra zegoela ikusten genuen, eta ez bakarrik estatuak egin desan zain egon. Eta Eusko Legebiltzarrean 2007ko osoko bilkura monografikoan, biktimen gainean egin zen osoko bilkura monografikoan, lehenengo aldiz parlamentuak eskatu zion Eusko Jaurlaritzari, ikertu zezala etaren biktimak ez ziren beste biktima kolektiboen egia osoa, eta horiek erreparatzeko bidea egin zezan. 2007an, eta gaude 2016an. 2012an egin zen Alderdi Sozialistako gobernuarekin lehenengo dekretua, eta dekretu horren bidez, izan zela, 1968-1978 bitartean, rekonozituak izan dira, eta urte ontako otxaian bertan horren berri eman da, 182 biktima, haietatik 30 hildako, eta hildako zen bitartekoen, errekonozimentua eta erreparazioa. Eta
Legealdi honetan azken plenoan, ustailaren 28an, 2016ko ustailaren 28an onartu da lehenengoz lege bat biktima, osea, kanpo geratzen diren biktima guztiak barne hartzeko bokazioarekin, 1978tik hasi, 60tik hasi, Jesus, 78tik hasi eta 89 bitartean izan diren giza eskubideen urraketak eta orain arte errekonozituak izan ez direnek rekonozimendu eta indemnizazio hori izan dezaten. Zergaitik 89a? Preskribatuak diren delitu eta sari garelako. Besteek bide judiziala egiteko aukera daukatelako demokrazian gaudelako. Orduan, ez ostopatzeko bide judiziala eta ez talka ez desaten egin bide administratiboak eta bide judizialak. Sententzia badago, sententzia baten ondorioz indemnizazioa daude. Bueno, horregaitik horrela planteatu da. Eta niretzat, benetan urrats oso garrantzitsua izan da. Badakidalako besteak beste zenbat kostatu den. Ze gauza bada norberak eukitzea ideia oso onak, eta bestea da parlamentua konbentzitzea. Eta ari gara bide bat egiten eta lege hau da bide horren egiten ari garen bide horren, bueno, erakusgarririk argiena. Gauzak ez dira egun gauetik egunera lortzen, baina gauzak lortzen ari gara. Eta bueno, hori erreparazioari dagokionean memoria hurbilari dagokionean. Gerra eta frankismoaren biktimena aipatu dut, bueno, ba, memoria legeak zemuga dituen. Baina, bueno, nik ez nuke deskartatuko, ba, informe, oinarrizko informe hori egiten denean, bestelako urrats legislatibo batzuk ere egitea, Euskal Herrian, zergaitik ez, estatuaren zain egon gabe, Eusko Legebiltzarrean erakutsi dugulako egin daitekela bide hori. Rekursoa jarri zuen estatuak, baina gainditu dugu. Eta lege berri honi ere rekursoa jarri aldio, baina gaindituko dugu. Ni konbentzituta nago, ez da... Ez da nire ustea, eske realitateak erakusten du, posible izaten ari dela, ez da. Eta ja, memorian sartuta, ze ustez, bueno, ba, hori gaur egun, honi oain momentuan, Memoria Institutuaren zuzendari nago, eta memoriari buruz, azteko aipatu nahi nuke, bueno, tituluarin jarraituz, memoria ofiziala versus egiazko memoria. Bueno, nik esango nuke Euskal Herrian ez dagoela, ez memoria ofizialik, eta ez Euskal Herrian eta ez inon, ez dagoela egiazko memoriarik. Memoria egiazkoak norberak bere egiak ditu, egia da, datu objektibo batzu daudela, kuestioan jarri ezin daitezkenak, datu historikoak, hori horrela da, baina memoria ez da historia. Memoria da historia gertaera objektiboen gainean norbanako bakoitzak eraikitzen dugun, gure galbae pertsonaletik pasata gero eraikitzen dugun relatoa. Hori, bakoitzak berea dauka, ezin da inposatu, bakoitzak bere bizipenen arabera eraikitzen du. Egin dezakeguna gehienez, eta nik uste hori dela gure egitekoa, da gu daukagun, bakoitza daukagun memoria hori beste batzukin partekatu. Beste batzuena entzun, beste bena entzunaz neriare entzun dezaten eskatu, eta guztion artean, memorien arteko elkarrizketa horren bidez, guztion memoriara hurbildu eta guztion memoria osatu. Beraz, ez da Eusko Jaurlaritzaren, ez edozein inongo gobernu demokratikoaren egitekoa, ez da, nik ala usten du behintzat, ez da inoiz memoria bakar ofizial bat esartzea. Gure egitekoa da, memoria, herri honetan dauden memoria desberdinen arteko elkarrizketa albidetzeko, espazioak sortzea, espazio lasaiak, reprotxerik gabekoak, hitz egiteko lasaitasuna izango dugun espazioak sortzea, garatzea, eta esan dudan bezala, entzuketa horretatik ba, gogoetak eragin eta indarkeriaren zentzugabekerian berretxi, giza eskubideen konpromisoan berretxi, eta zutoin horiek esarriz etorkizun hobeago bat eraikitzeko. Urte bete daramagu gora institutuan, luze itzen ezake dauzkagun proiektu desberdinetaz, baita ere dokumentazio zentro bat egin nahi dugu, aipatu ditudan ikerketa lerro desberdinak ditugu, baina baita ere gure lan handi bada jaso, memoria desberdinak jaso, eta transmititzea. Batzuk igual ikusi dezue, ari garela erakusketa ibiltari batekin herri-zerri, eta lan handia egiten ari gara bereziki gazteekin. 16-18 urte bitarteko gazteekin, ba, erakusketa horietan jasota dauden testigantzak erakutsi, eta horien gainean gogoeta bat egin dezagun bakoitzak.
Nik uste dut datuak importantia direla, tamen datuak ikusi ditugu, gero eta datu eta informazio gehiago izan eta historialarien lana hori da orduan eta hobeto, egia osoa jakitea orduan eta hobeto, baina nik uste dut, etorkizunea begira, benetan bakea eraikitzeko datuak bezain importantea emozioak direla, eta beraz, datuak ezagutzeaz aparte, ezagutu behar ditugu, historia pertsonalak. Historia ezagutu behar dugu, baina ezagutu behar dugu baita historia pertsonalak. Historia txiki guzti horiek. Badakit jende askoari dela testigantza grabatzen, hemen dauden asko ere bai, gerra zibileko testigantza grabatzen, represioarenak, torturarenak, eta uste dut bide hon badala egiten ari garen hori, historiak jaso. Eta gure erakusketa hori adibidez dago historietan oinarrituta. Biktimak sufritu dutenek kontatzen dute zer sufritu duten, eta gainera, eta hortan uste dut suerte dagoela herri honetan, ia gehienek esango nuke ia denek, daukaten diskursoa etorkizunai begira da, gorrotoaren kontrakoa, eta elkarbizitza berri bat eraikitzearen aldekoa. Eta kao, orduan hor izugarrizko mezua da, gehien sufritu dutenak, gorrotorik ez badute transmititu nahi, zein gara gainontzekoak, gorrotoan edo sektarismoan jarraitzeko, ez da? Eta nik uste dut horrekin ari garela, elkarbizitzaren aldeko mezu bat helerazten, esan bezala, adibidez, Zarautzen egon geha azkenengo astean, eta jende asko pasatu da, baina baita 700 ikasle tailerretan parte hartu dute, ez? Aukera ematen die emozio horiek ezagutzeko, eta emozio horiek ezagutu ondoren bakoitzak bere esparruan, bere etxean, bere ikastetxetan galderak egiten hasteko, baita historiari buruz galderak egiteko. Guk ez dugu relatorik kontatzen. Ez dugu esaten zer gertatu den. Guk testigantza jartzen ditugu. Era guztitakoak. Eta gero horrek eragin ditzala galderak historiaren gainean, ez? Eta uste dut bide bada eta oraingoz bide egokia izaten ari dela gai honi sartzeko. Bakarrik sarrera bat jarri nahiko nizuen ikusteko, ez dut bide osoa jarriko, ze ez da denborarik. Resultó muerto por la Huertillo Fernández Pérez, de sus 16 años, resultó muerto por la Guardia Civil en la Patamonasterio. Bueno, soy Itziar Esparta y soy hermana de Ángel Esparta. A mi hermano le mataron hace 40 años, con 28 años, en Leuquiano, cuando venía de uno de sus múltiples viajes. Bueno, soy Ángel Llano, hermano de José Luis Llano. Soy parte del víctima de esta violencia policial, porque mi mamá había asesinado en Pamplona. Yo soy Inés Núñez de la Parte, soy hija de Francisco Javier Núñez Fernández, que fue asesinado en Bilbao. Bueno, me llamo Jorge, soy hermano de Roberto Pérez Jauregui. Lo asesinaron el 4 de diciembre de 1970 en una manifestación. Soy Miguel Paredes, hermano de Chiqui, que fue fusilado el 27 de septiembre por Franco en Sarayola. Me dice nada, pues son comienzas sola. Está directo a San Rafael de Jauregui. Me llamo Eva, soy hermana del joven Romualdo Barroso Chaparro, asesinado el 3 de marzo del 76 en la iglesia de Zaramaga. Soy Mario González, viuda de Alberto Soleño. Lo mataron el 12 de junio de 1976. Él era músico, salía de tocar. Y cuando salía, había un guardia civil vestido de paisano que no le dejaba abrir el coche para meter el instrumento, y entonces se encaró con él y lo mató. Soy Isia, la hermana de Miguel Saleño Urrieta, asesinado por la Guardia Civil en un control invisible en el año 1974, cuando venían de una cena de compañeros. Después de herirlo ya, cuando lo llevaban hacia el hospital, fueron retenidos en un nuevo control en el que lo tuvieron durante 10 minutos retenido mientras él se desangraba.
Mira, soy Cristina García de Palda, la hermana de Jesús García de Palda. Mi hermano estaba en la manifestación defendiendo a Chiquillo Traeri para que le sirvieran de la pena de muerte. Entonces, pues bueno, en medio de la manifestación aparecieron los policías que le atendieron, bueno, que le atendieron. Le pusieron una pistola en delante y le mataron. Nerea Martínez Aracusa de la DAIS, Pedro María Martínez Ocione en Iloba, Mía de la Chile, un tayuro mita más y comacho de Nirua, policía que era ella. Pues me llamo Carlos Ortega. Viuda de Bienvenido Pereda. Dirección de ir a la aldea de la iglesia, a ver qué era. Y eso, pues ese día vamos. En plan de, pues enseguida vuelvo a casa. Pues soy Diego Aznar García. Padre de Francisco Ana Clemente. También daba llave para ir a entrenarse en el Polideportivo Saramaga. Salí a buscarlo por ahí. Lo sacó de la baeza y yo nada más que lo hizo pues caí de una vez al suelo. Mi mestre enfuzaba más, Ángel Otaire en el Musua. Aspeté guantes de lugar de una vez, donde iré a todo chutar a ver el día que me sirve, eta dete me sirve. Eta ande ik, amabaz dilertea, Esa mañana fuimos a Bueno, hau bakarri da, sarrera bat, gero jarraitzen dute gogoeta bat iten, baina luzea da. Bueno, nahi izan ezkero baten batek gero jarri dezakegu osoa, 13 minutu irauten du. Baina, egin ikusteko beste bideo bat, ba, beste terrorismoa gal eta ezako biktimek. El asesinaron a las 8:30 de la mañana, yendo a un a la habitación. Nos comunicaron que como le habían pegado un tiro en la cabeza y que estaba en Irula, en el lugar donde antiguamente había tenido una fábrica. Se llevó a su volada de estar en coche a su No fue inmediata la muerte de Daniel. Y le vi allí tirarle un baño de sangre que se mezclaba con el agua que estaba caída. A mi hermana y a mi cuñado, pues no tuvo que ser padre porque verdaderamente les había destrozado. Nos quedamos Sandra y el niño y yo en la sala. Y vimos tres cohetes. Primer flash que le habían muerto en el suelo. Uno de los jefes me dijo, Pachi, tu padre ha tenido un atentado. Oye, ¿Ramón qué? ¿A Ramón le han matado? Carretan, lurpera tuta zeuden. Tortura latza pasa zituzten. Ez da esatzen, aki erkeretan. Solo recuerdo despertarme y oír llorar a mi amada. Sentado, apoyado junto a un árbol, encadenado con las manos en la espalda y con una capucha, estaba el cadáver de mi padre con dos tiros en la cabeza. A tu hermano le han dado un tiro en la cabeza. Me comentó que Amaika Fekker bilia egon ginen inungo albiztegi gabe desagertuak egon ziren. Cuando traen el coche, volviendo del trayecto de Alto Nacional a Santel, cuando oí la radio que efectivamente mi padre había sido asesinado. Camino de casa, me interceptó mi prima, me dijo que no fuera a casa, que algo había pasado con Rafa. Voy a mi lugar de la coma, mi día, va, tiro la zona manche, sí, sí. Nos dijo que había aparecido el cadáver de mi padre, metido en el maletero del coche, aparcado en Machay, en Rentería. Un personal, pero los actos serán, bertan enfrente de Enfrencia y casa bota, eta nire eta urte duzu benidan, en alde zen zerretatu zan, bat irokatu izan zen. Bera, zerbitzaren nahi zan, kapetxo bat, eta, bueno, ba, atzetikan tiro bentzioten. Mi hermana pequeña vino llorando a decirme que le habían matado a mi tío. Pistola que bierdu tiro eman zizkibuen buruan, eta errepide bastarrean botak agutzen zuen. Nera etxera egin zuen, beraz nera mazion justu, baina izateko. Nera eta ikustean ezo. Bate duten nuzi ikusten dut nago izaz. Egin nion, Eta zuen eta. Guri izan zan azkeneko agurra. Lo único que pudimos hacer es huir.
Bueno, ba, hau bakarrik erakusteko ze testigantzekin lan egiten dugun. Eta, bueno, ba, hau xe esan kontatu nahi nizuena, nada, ez gero eukiko dugu aukera gehiorako, eta eskerrik asko.